Bermeoko EH Bilduk beste baso politika baten aldeko mozioa aurkeztu berri du azken osoko bilkuran. Bilduren mozioak besteak beste landaketa masiboei mugak jartzea eskatzen zuen eta biodibertsitatearen aldeko beste apustu bat eskatzen zuen. Azkenean, Gusan eta EH Bilduren aldeko botoekin eta EAJaren kontrako botoekin mozioa aurrera ez dela atera salatu du Bermeoko EH Bilduk. EH Bilduren hitzetan, EAJaren erabakiak beste baso politika bat sustatzeko konpromiso eta jakintasun gabezia suposatzen du. Bermeoko EH Bilduren hitzetan, arronategi basoa babesteko borrokan jarraituko dute, lurzoru publikoaren azalera handitzeko lanean jarraituko dute eta herritarrei ateak zabal ikusten die mozio honen inguruan euren ekarpenak egin ditzaten.